ez balego, ez zer ja babeste, babestekorik, orduan egingo genuke borroka, ba, heriotzaren jo, osea, hemen garbi dago, osea, ez badago zer irabazte, ezer irabazteko, orduan ez duzu nola esango nukenik ukabila irekitzen, ez da? Lehenbiziko aldiz, epaitegiek baliogabe utzi dute EAEko udal batek egindako lur birsailkapena, lurraren balio paisajistikoa dela eta. Barrikan gertatu da Bizkaiko Uribe Kosta eskualdean. Epaitegiek ekologistei arrazoia eman diete. Txipio bait talde ekologistak lur horietan eraikitako txaleten eraisketa exigitu beharrean, bestelako bidea hartu du, eremu osoari babesa ematea, txaletak zutik mantentzaren truke. Epaitegiek arrazoia eman digute, hiru aldiz, eta esan nahi du, lur horiek ezin zirela berkalifikatu, beraz oraindik ere eraikigarria ez direla eta babestuta dagoela alde hau. Baina tartean pasatu diren urteak, egin dira eraiki dira etxeak, 14 etxe, naiz eta fin planteatuta zegoena baino gutxiago izan, 19 hektarea ziren eta hor dugu problema hori, ezta. Kapritxo batengatik diru presioengatik ezin dira aldatu kalifikazioak. Baliozkoa dena, baliozkoa da, eta zita berkalifikada. Nolabait aurrekari bat, eta lehenengo aldiz, badugu zorion hori behintzat, egin dugula alako jurisprudentzia. Teorian orain, hori ez denez urbanizagarri edo eraikigarri, esango diazu, zer egiten duten eraikin horiekor. Eta hori guztia babestearen truke, guk ez genuken jarriko martxan prozesu hori eskatzeko horien eraiztea. Eskatzen dugu, instituzio erakunde guztiek behintzat blindatzea hemengo babesa. Eta ez soilik hau, baizik eta mehatxupe nolabait udal gobernuaren planetan ere mehatxupean dagoen barrika basoko beste aldea. Nahiko pentsatu behar izan genuen, zen lehenengo momentuan zure lehenengo bultzada bada hori bota eta itzul gaitezen zegoen modura, guztio dakigu hori ez dela horren erraz. Kantabrian badaude epailirmoak horien inguruan, eta horrendik ez da etxe bat ere boratu, bota. Kantabrian, azken 16 urteetan, legez kontra eraikitako 20 auzune eraisteko agindu dute epaileek. Epai horietako asko irmoak dira aspaldidanik, baina urteak joan urteak etorri, oraindik ez da sententzia bakar bat ere bete. Bertako gobernua gainera, lanean dabil eraisketak eragotzeko dituen lege bat sortzeko. Orduan azkenean, erakundeek esaten dizute horrek duela kostu bat, eta ez dugula egin, hau bestea, eta sartzen zaizkizu beti ere hor pertsonak, bakizu, nola txantaian moduan, lanpostuak batzutan, biztanlea beste batzutan, eta berriz dinot, Kantabrian ikusten da, zertan geratu da. Benetan beteko balitz legea modu zorrotzean, izango litzateke aukera oso askoz errealistago bat esatea botako da, eta ikusiko dute hor zelan ez den hau egiterik inoiz. Baina orain arte hori ez da gertatu. Beste eraikitze batzu zituen planteatuta hemen. Orduan sartu goinatuken berriro ere epaitegien laberintoan eta honek eman badu 10 urte, horrek beste 10 urte emango luke, 10 urte hoien ondoren segurazki ez dut dudarik emango ligukete arrazoia, baina ordurako hau eskain egongo lirateke beste 30 edo 40 edo plana bazen 60 pikokoa. Orduan zer egin? Etxeekin egiten da salbuespen bat, antolakuntzatu kanpo uzten dira, baina beste guztia alde moduan, zegoen moduan utzi behar da. Behin da eraiki ondoren, ez da ezer atzera botatzen, behin zuntzitu ondoren, ezer ez da erreparatzen, lehen goratze hitza oso polita da, baina ez da inoiz praktikan jartzen. Nik erosten badut kotxe bat eta kotxe hori suertatzen bada gero lapurtua zela, itzuli behar dut, eta ezin diot justiziari ez benetako jabeari ezer eskatu. Eta orduan, uste dut hori presentzia izan behar dutela. Osea, gertatu dena iruzurra dela, baina ezin dut eskatu, dagoena baino gehiago. Orduan, antolakuntzatik kanpo ez geratzea nahiago luketela, sentitzen dugu, baina hori baino gehiago ezin dugu eskaini. Alde horretatik nik uste dut badugula oso kultura txarra. Ez, inork ez dugu ulertzen publikotasunaren onura. Orduan, urzati hori nire esan daiteke, baina paisaia ez da nirea, guztiena baizik. Balio naturalak guztiena dira, kostaldean noski guztiena da. Eta orduan,
guztiok defendatu beharko genuke. Baina ideia hori ez dagoen garbi eta praktikan ez da jartzen.